Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztio iritsi da ostirala bapatean. Zer moduz daramazu euria? Ibaiek gainezka egin dute Euskal Herriko hainbat puntutan eta uholdeak izan dira Gipuzkoan, Lapurdin eta Nafarroa beheran. Beraz, kontu zibidili edo atera txalupa garajetik txalupak balin badauzkazu. Moby Dick liburua gaurko egunez argitaratu zuten. Beraz, kontuz baleekin. Mila bederatzireun da lehenengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldian. Haundila bazane. Tira, baina denok ezagutzen dugu Moby Dicken historia. Beraz, liburu berriak irakurtzeko garaia iritsi da. Eta bakizu ezer, nik badakidala zein izango den nire urrengo irakurketa. Uma Ulazia idazlearen saiakera Euskal Herriko greba feministak. Atzo aurkeztu zuten liburua Donostiako Kaxilda liburu dendan. Lisipe bildumako 15. zenbakia da, eta Euskal Herriko 2019ko martxoaren 8ko eta 2023ko azaroaren 30ko greba feministak aztertu ditu idazleak bertan. Bada, begira, historikoki greba egun potoloa izan da urriaren 18. 2019an Kataluniako greba orokorra egin zuten, antolakuntza nahiko berezia izan zen. Intersindikal CSC eta Kataluniako Intersindikal Alternativa sindikatuek deitu zuten, Procés delakoaren lider politiko eta sozialen aurkako epaiaren aurka protesta egiteko. El jutge al vent del món, i tots plens de nit, buscant la llum, buscant la mà, Eta zergatik izan zen pixkatarra, Espainiar estatuan debekatuta dagoelako arrazoi politikoengatiko grebak egitea. Eta beraz, langileen eskubideen alde eta lanbide arteko gutxieneko soldata 1.200 eurora igotzea eskatzea izan zen arrazoi formala. Hala ere, leloa, pels drets y les libertats izan zen, Gainera egun hartan bertan askatasun martxak Bartzelonara iritsi ziren eta Kataluniar independentismoaren aurkako auziaren sententzien kontrako manifestazio erraldoia egin zuten. Intersindikal CSC sindikatuak erabateko arrakastatzat jo zuen jardunaldia, eta azpimarratu zuen jarraipen handiagoa izan zuela Kataluniako 2017ko urriko greba orokorrak baino. Naiz eta Espainiako jarduneko barne ministro Fernando Grande Marlaskak adierazi zuen bere eragina aurre ikuspenen azpitik egontzela. Baina naiz sinesten dugu Marlaskak esaten duena. País normal, vaya no como España, donde se zurra la peña y luego se empuñan patrañas. No se puede respirar, en el aire hay mucha caspa, en el área de la araña y en el telediario te engañan. Cuánto gañan equidistante y en la izquierda española, mientras los nazis al PP le hacen la ola. El heredero de Franco habla de derechos democráticos y no menta el diálogo, por eso nos vamos. Digo adiós con la mano y no me olvido de quién son, no vitoreo a los Mossos. No... Hemen beste greba bat. Gaurko egunez duela 12 urte, 2012ko urriaren 18an, Grezian 2 urtean deitutako 20. greba orokorra egin zuten. 10.000 pertsona Atenaseko erdigunera atera ziren, Antonis Samaras kontserbadorea buru zuen koalizio gobernuak onartutako austeritate neurrien aurka protesta egiteko. 100 lagunetik gora atxilotu zituzten poliziek eta egun hartako protestetan 75 urteko gizon bat hiltzen bihotzekoa jota. Etzen protesta horietako lehenengo heriotza izan. Urte hartako apirilean, Dimitris Christoulas botikari erretiratuak parlamentuaren aurrean bere buruaz beste egin zuen, gobernuaren neurrien aurkako idatzi bat utzita. Orduan, protestak piztu ziren berriro, eta milaka herritar bildu ziren Atenasen eta Salonikan. Polimikros για να τα αλλάξω. Μαγό με ένα άγριο περήφανο χορό. Σαν αετός πάνω απ' τις
besta petaksu, zigami klapsu, zigami fobizu, zigami klapsu, zigami fobizu. Goazen protesta gehiagorekin duela 35 urte, 89. urteko gaurko egunean urriaren 18an kanpaldi mugagabea abiatu zuen Leitzarango autobiaren aurkako koordinadorak. 8 hilabetez duzatu zen ekimena Uitziko gainean. Hitzaldiak, ibilaldiak, zuhaitz landaketa edota lanen aurkako eserialdi eta enkarteladak burutuz. Akanpatu izeneko aldizkaria ere argitaratu zuten. Eta zuek ere protestarako gogoa baduzue, hitzordua duzue larunbat honetan. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak manifestazio zaratatxua antolatu du Gernikan larunbaterako 6etan, eta ia 200 sinaduraren babesarekin egin dute parte hartzeko deia. Gure hau, baina diru garrantzi gehiago gaztelu atxera ezin joan Guggenheim baby iraiean zaborrez beste eta bazterrak baina boltsikoak beteta Urdaibai saltzen dau biosfera reserva hau turismoan eskuetan hausten dau Begira, gaurko egunez inauguratu zuten Bilboko Guggenheim Museoa. Sekulako festa antolatu zuten, eta bertan izan ziren Bianca Jagger, Sidney Pollack, James Rosenkist, Richard Serra, Julian Schnabel eta beste hainbat. Baina glamurrak ez aitzala itxutu, Oiana. Orduan ere protesta ugari egon ziren eta hasieratik kritikatu zuten artista eta ekintzaile euskaldun askok proiektua. Harrera hobea izan zuen nazioartean hemen berdan baino. Eta 26 urte hauetan protesta ugari egon dira baita ere. 2016an museoko hezkuntza eta orientazio saietako 18 pertsonek lehen lanuztea egin zuten. Eta horien atzetik askoz gehiago etorri ziren. Protesta egun horien ondoriozko prozesu judizial gogor baten ondoren, Guggenheim Bilbao Museo Fundazioa auzitegietan kondenatu zuten grebarako eskubidea urratzagatik. Eta salaketa jarri zuten langileak berriro onartzeko kaleratzeak baliogabetzat jo zituztelako. Zero zauzkat, hiriaren nintzabiltzen Likoretan tanek zure lepua freskatzen duten nire oroimina erotzeko Amoriari gabeko antxiari gabeko Baina guk gaur ez greba ez ezerre, gaur hementxe lan eratorri gara txintxo. Beraz, ez kezkatu egunero bezala, 2 orduko irratsaioa egingo dugu zuentzat. Akaitz Sarasola baso zaina etorriko da aspaldiko partez gurera, arresiak izango omen ditugu izpide. Eta Iker Sanzinenea ari da bere bidaiaren lehen kolpe honen azken etapetara hurbiltzen eta Norbeiago kostaetako txokotatik bialdu digu bere bitakoraren atal berri bat. Astebururako planen agenda osatu du Oianak txintxo, astero bezala. Ea egun hauetan zein hitzordu dauzkagun, dantza, antzerkia, bakarrizketak... Eta agenda horretan, datorren astean protagonista izango den Javi Barandiaran aktorea izango dugu gurean. Izan ere datorren astean Zorretan lana estreinatuko dute. Pres gara abiatzeko, lagunok baleen arrantza ez du egingo, uholdeetan barrena barkurik edo pirauarik ez du aterako. Gu hemen Lehorrean zuekin. Urriak 18 ditu gaur, eta ostirala da, mantalak etxera! Bai, naiz irratian zarete bigarren kafean. Zuekin Karibeko giroan iaia tiradun kamisetarekin Oiana Maritorena genbe, egunon! Egunon! Beroa dario, Gustakit, hola. Bizitzari beroa dario. Hoxe. Humoreakin hartu bertzan. Eta gaur hemen niritsi naizenean atea zabalik zuena, ez dakit, akaso beroa darigu orokorrean, Goiuri ez eiza Arandia, egunon! Egunon, ostirala! Eta bai, hemen gure laborategiko 20 gradutatik eta privilegiotik goxo euria ikusten dugun bitartean, eta esperoz, zuen egunerokoan, arazorik, edo arazo gehiagirik ez sortzea dugun giroak, agurtzen zaituzte izketan ari den honekin, iguasen xilur naiz, gaur bigarren kafeak, begiratu behar dut jaztakit, 8 eta 42 du, goizak 10 eta 16 minutu, urriak 18, gu 3, zuekin, 1000 aurrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Goizeko 10:17 minutu, eta hemen nabil, nahi dudan kantuaren bila, topatzen ez dudanez, beste bat jarriko dizuet. Well, I've been out walking. I don't do that much talking these days. These days. These days I seem to think a lot about the things that I forgot to do for you, and all the times I had the chance to. And I had a lover, but it's so hard to risk another. Jackson Brownen These Days kantu nostalgiko honekin abiatuko dugu gaurkoa, ostirala da, baina giroak ere harako nostalgia iradokitzen du. Egun on diote hemendik, hotze, Oiana guapa. Bale, besteok ez, osondo gorka, bale. Eskerrik asko. Edita Brokosek egun on, nire maite duta da famoso agurtzea atzolanen Maria Molategi etorri, eta pentsanun. Zergatik ez agurtu batzutan lotxa ematen dit, baina bueno, zuek ere niri agurtu akaso pote bat. Bueno, Gorka, bai, gutxurera ere ulertu dugu, zure planteamendua. Egunon gaztiak, ze pasa da, Oiana? Ja. Goiuri flojo. Bai, oso flojo goiuri diete. Besteak oso ongi. 13,6. Oso ongi ez da, hori, Ez dakit, egiesen jazut ulertzen, eure puntuazioak noiz diren oso onak, noiz ez. Kolektiboak balin badira, goiurik batzaz bestekoa jetxi du. Sentitzen dute, etzen ere helburua. Ja, Arkakusok dio kaixo, nire maite duta onakoa da. Osondo, erantzuten duzunean, irakurriko dugu. Onakoa datezu gehiago jarri? 2 puntu jarri ditu. Orain sakontasuna. Hype totala egin du bere maite dutarekin. Goiuri jetxi du, puntuazioa dantzan, bai. Entzuleok, bai, batzuk... Barkeu, bale, ez neite izan, bale? Neskak? Barkeu kostazue? Bai, izan? Bai, barkeu gutazuz. Bueno, Barkakusok idazten duenean hori. Zer esaten ari nintzen zerbait esaten, baina joan zait burua dagoeneko. Jackson Brown. Bai, hori ja pasada. Maite dutak esan barko ditugula. Bai, mentxe Arkakuso, nire maite ditudan pertsonak topera ikustea superarro eta superpozik nago, gora naizeko zuzendari berria, biba Ane Urkiri. Ane asko maite zaitut. Bueno, hemendik ere zorionak Ane Urkiri lankideari eta hemendik aurrea lankide eta... Nausi. Eta nausi. Ez da torkio ba, zezen maka lan Urkiriri, baina izu, energia eta osasunarekin gida dezala, etxe honen bidea ondo datozen urteetan, Ze Oiana oso poetiko geratu zait. Bai, oso poetiko geratu zaizu, Bueno. Oiana Maritorena Genbe Anderea. Zein da zure maite dut, Oiana? Begira, gaur maite dut ez batekin nator, eta, bueno, ez dakit hausnartzeko mandezakeen, nik badakite, guraso asko joaten direnean, ekitaldiren bat ikustera kalera euren semea labengatik egiten dutela, paiazoak ikustera joaten direnean adibidez, eta akaso ez dutela horrego nahi, eta nahiko luketela lagunekin poteatzen egon. Ados, hori guztia ulertzen dut eta empatia hori badaukat, baina mesedez, lanean aigea antzezten ari garenak, ordun isiltasun pixkat eskatzen dut. Duela, eta esan ninguete, duela 3 aste esango nuke Orion izan genuen emanaldia, Tomaxen Abenturakekin, atxaldeko ez dakit 5 edo 6 izan zan, plazan, Gualdi Txarrazion eta aina, orduan estalpea genukan, eta oso irekia da plaza hori, jende asko zegoen, ume asko zegoen, eta alde guztietan eta atzean gurasoak zeuden. Bai, osondo. Bueno, hemengo lankide bat ere antzebilen. Eta nik emanaldian zehar, behin baino gehiagotan bota nuen. Bueno, gurasoak isiltzen badia. Ez dia isiltzen ba, eta beraie begira jarri nintzen, kasurik etziguten egin. Eta ulertzen dut, beraie gustora daude, lagun artean daude, bai, baino nik entzuten dituen gehiago gurasoak nire lankidea baino. Eta uste dut hor, errespetu pixka bat behar dela. Eta ondoren,
Ez dut horrelakorik normalean egiten, baina emanaldia bukatu, eta batzuen gana joan egin nintzen. Eta esan egin nien, eta esan barkatu, begira. Gorazu. Ni ja enaiz etorriko berriz honea segia da, Tomaixen abentura bukatuko da, eta ez naiz bueltatuko, hori ora, segurazki kalean antzerkia egitera. Edo, beste proiekturen batekin. Bueno, akaso, baina, bai. Eta hori, baina, mesedez, urrengo baten, pixkat, juxo hitzen edo urrutiko jarri, urrutiko jarri ezkeo, ez zintuztegun entzungo, baina, eta apuratu intzien, egia da, baina, karo, nik sufritu inun emanaldi osoan zehar, oiu gehiago egiten duzu, ez duzu entzuten, eta pixkat, deseroso sentitzen zara, eta nik barruan onartzen dut, amorru pixkat emanaldian zehar izaten dudala. Ta ulertu zuten, egia da gero berriz urbildu nintzela, eta saniela, bueno, jakintzazue, etxatezue bakarrik izan, plaza oso izan da, esan nahet, zuek justu hemen zineten urbilen, eta orduan, baina batzutan, teknikariak ere esantzun, bi ama alde batetik bestera izketan, esaten dezu, aizu barkatu. Gero itzengo ez hortaz, edo, eta teknikaria begirada bat botazien, ez dakit kontuatu zien, baino beste ondoko batek esan omen zien, barkatu. Igiluko zate, edo ama bat umeari oiuka beste aldera, gauza hoie pixka zainduin bar ditugu, eta... Bai, bale, kalea da, ulertzen du, zarata badakizu egongo dela berez, beste giro badela, ez da areto bat. Baina, bueno, badaude doakoa zen emanaldia? Bai, noski. Vale, hor, bai, eta taberna daude inguruan. Gure gaitz handietako bat, dela, ez balin badugu ordaintzen zerbaitengatik, eta izan daiteke kontzertu bat, edo izan daiteke moda desfile bat, edo izan daiteke autobus bidaia bat, ez balin badugu ordaintzen, gero ez dugu erantzukizunik, ez dugu bat ere ardurarik, eta ez diot kulturalki soilik, ez? Bai, ez dakit, antolatzen du eskola batek autobus bat joateko pentsa Nafarroa oinezera, eta ez balin baduzu ordaindu behar, izena eman duten 40tik, bai. 10 azalduko dira. Bai, olako ez duzun ordaindu. Eta hori daukagu sartuta barruraino, ez dakit zer egin dezakegun horren aurka, eta pena bada, ze orduan jartzen duzu denaren erdigunean dirua, eta pena bada. Bai, balde batera eta bestera, baina benetan ezakit nola egin dezakegun horri aurre egiteko. Ze ez dugu errespetatzen ordaintzen ez duguna. Baina ez dugu, askotan ez dira gauzak ordaindu behar. Egia da. Bai, badako gatazka kultural bator. Ni pasaditzaidan bi noiana, ezagutzen nuen kultura programatzaile bat, gure mundu honetan dagoen pertsona bat, kontzertu bat jotzera joan, eta antxe mai batzuk ziren, eta giro nahiko, nolait esango dugu, denetarikoa, umeak, helduak, eta bizkarra eman da eseri, kontzertuari bizkarra eman da eseri, eta han bere inguruekoekin beste inor baino gehiago eta altuago hitz egin zuela, eta pentsatu pertsona horrek, gero kontzertu bat programatu eta jarreroiek ikusiko balitu, zuen emanaldian bezala, suminduta egongo zela. Bai, baina... Bueno, denok gara tarteka kritikatzen dugun horren egile ere, eta pentsatu, nik ere egingo ditu horrelakoak. Baina, bai, eman zidan bastanteko tripako mina egoera horrek. Baina nahi grazia egiten zian, zenik emanaldin esaten nunean zerbait edo pixkate referentzia hori egiten, batzuk, jabetu ere ez, beste batzuk konturatu eta igual begiratu ingurukoei, baina besteak beraienean hortxe eta esatezu, katzuen! Baina, gero ere, nik akaso beste lekuren batean, ere noizbait hitz egin dut, eta, hori ere, begiratu inbarko nuke, baina, pixkat, arreta gehiago jarrezagun olakotan ere, eta pixkat zaindu. Hau da, lehen bilatzen nuen kantua, eta nire maite duta. Horrela, pixkate nahasita eta zabiltzanean badudela kantu batzuk iraganera eta beste tokitara eramaten zaituztenak, uste dute, horrexegatik ere omenaldia egiten zuela, Kike Gonzalezek bere disko baten B aldean daukan diskos de antes hau, zuzeneko batean piano eta hotxean egindako, eta iruditzen zait kantutzar bat eta bertsio puxka bat. Encuentro casi nada de todo lo que ayer era mío y solo trato de mirar el pasado sin dejar que el corazón se arrepienta. Los Secretos Enrique Urquijo eta konpainiaren kantu hau.
Bueno, badakizu gainera Kike González eta Los Secretosen artean harreman oso estu egontzela, Kike Gonzálezen kantu oso ezagun den, aunque tu no lo sepas, berak idatzi ziola Enrique Urquijori, Enrique Urquijo abestu zuen urtetan, hil eta gero Kike berreskuratu zuen kantu hori omenaldi modura, eta bueno, Joan etorriko harreman horretan, Discos de Antes kantu hau, da nire gaurko maite dut. Goiuri, zina zurea? Begira, horrekoan, atzo izan zen, nire egun, aipatu genuen, atzo pentsatzen dut izango zela, One Direction taldeko Liam Payne hil egin dela, Argentinan zegoela, eta bere hoteleko balkoitik erori dela, ez dakigu ziur nahi gabe izan den, nahita izan den, bueno, dena delakoa aipatu genuen albista, eta nire gaurko maite dut da, badaukadala lagun talde bat, eta ondorioz WhatsApp talde bat, 4 pertsonak gaude WhatsApp talde horretan, eta bereziki esna dago talde hori, horrelako gertakariren bat, bueno, ez horrelako baino pop kulturako gauzekin, ez? Izan daiteke La Oreja de Van Goghen banatze edo Leire Martinez badoala eta kontu honekin, edo izan daiteke One Directioneko kidetako bat hil egin delako, edo Beyoncék disko berri bat atera dolako, baino pop kulturako momentuetan, horrelako unetxe horietan, bereziki bizirik dago talde hori, eta badakigulako, taldeko lau hoi interesatzen zaizkigula gauza hauek. Eta orduan, ibiltzek eraga txar. Eta maite ditut horre edukitzen ditugun konbertsazioak, horrelako gertakarien arira gerora izaten ditugunak, zenoski. Atzoko konbertsazioa hasi zen bai, One Directioneko Liam Payne hile egin dela eta dena delakoa, eta bukatuko nuen izketan, WhatsApp talde ontako lehenengoa hiltzen denean zer gertatuko den, eta gure eriotza, eta bakoitzaren testamendua, eta bakoitzaren funerala, eta pipi, eta hortaz izketan amaitu genuen, eta maite dut WhatsApp talde hori. Gauerdia gerturatzean, bapatean agertu zara, inora ezera bidean, bertan elkartuko tegara. Horrela ingo dugu segituan, erik zalantza badaukat Goiuri hemen, ere maite duten zerrenda begiratzean, ez ditut gero ezabatzen, WhatsApp taldean bertan, dauket auto WhatsApp talde bat. Bai, maite dutak eta jartzen dituzu. Bururatzen zaizkidanean eta hor jartzen ditut, eta hor badaukat horre. Egunero. Asko dira. Lana da. Eta gainera batzutan, idea batzuk galtzea ere, pena maten ditze, hau kontatu nahi nuke, eta ez dakidana da, mikrotik kanpo edo mikro barruan kontatu dudan. Zuk Goiuri uste duzu mikro barruan kontatu nuela, ez dudala bat ere maite ametsak amaitzen direla edo esnatzen zarela justu ametxo horren momenturik onenean? Bai. Hori kontatu dut mikroan? Bai. Oso ondo, argituta. Urrengoan gero talde hortan kendu, Jazta, ja garbi daukat. Ez egoza txarre hoiana. Bai, baduzu zer kontatua? Batekin gertatu zaizu duela gutxi, ametxe batekin. Gaur gauean, orain txeguratu naiz, haze gaua pasadudan tigre batetik iesi. Aien, katutxo. Katutxo? Kriston tigre puxka. Eta ni hortxe, sarde batekin. Sarde batekin. Sarde banuken eskutan. Eta zien olako etxe unifamiliar batzu dezela, eta horne bilen saltoka, patiotik patiora eta atea saltatu baino, beak ere salto egiten zundan, atzetik, bueno, jango, nau tigre honek eta hoi hau eman didana tigre zikin horrek. Izu kirola egin duzu, nekatuta esnatuko zinen? Xisku inda nao, beste kafea behar dut. Crossfit egin duzu, ametxetan? Bai. Eta gainera, ze gauzake, interpretazio freudianoan horke egingo dido, baina atzo ikusi nuen Instagramen tipa bat, tigre bat zeramana berarekin ez dakitzen piragua batean edo karrito batean, o nola, baino rollo. Eta horregatik amestu duzu tigararekin. Igual, esan nahi duena ametsak da piraguan ibiltzea joan bardu dala, Goiuri. Ara. Aitzakia hor txetxeak aurkitu du, piraguan ibiltzego. Horoskopa irakurtzen duzuna bezala, eta sinisten duzu benetan interesatzen zaizuna, eta bestea ez. Bestea inigo berdina. Amestu du tigre batekin, eta mezu argia da, piraguan ibili. Amestu izan balu, bankuan zegoela hilara egiten, kartilla berritzeko. Piragua erosi beharko nukeela. Goiuri, hau izizu kontatu, eta igual entzule hitzai importan. Eski indiate oferta bat piragua baten gatik, nago, pixkate... Beste bat? Bai, beste bat. Tentatuta nago.
Seinale asko, bai, tigrea. Bankuan hilar egiten. Bai. Gauzat esango izuet, hemen mundu guztia gaude kezkatuta, zeurite hauek ez dira bater erosoak, eta sortzen dituzte halako arazoak gure bizitzetan, eta bar, eta egia da. Baina piraguistok gaude libin. Pozik. Pixkat baretu beharrean daude ibaiak, oraintxe niretzat behintzat ibaiak oso goran daude, baina honek ematen digu ja aste batutarako aritzeko aitzakia. Tira, hemen gaude orain eta hemen entzuleo bigarren kafea naiz irratian Esti Marquezen kantua entzuten atemporal argitaratu du eta orain eta hemen kantuarekin egingo ditugu urrengo segundua, baina segituan hasiko gara asteburuari begira ere Oiana Maritorenaken berekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egun berri bat, pauso berri bat, udara. Haizue, entzuleok dantzan hasi naiz negua izeneko kantu ederronekin, eta Oiana Maritorenak eta Goiure Zizarandiak bulin egiten dira, barre egiten dira. Zirutu zego oso momentu politia, hola hor, zure dantza hori. Por iruditu zego. Vale. Vale, bai, ez, niri gustatu zait, Agur. Ez, segizuek. Ez, broma dainigo. Baina ez, segizuek. Ez, gustatu zait, musika barrunaino sartzen zaizunean, eta gorputza mugitu egiten da. Badakit zergatik egin duzun hori. Gaur leidorrera jungo zealako dantza ikustea. Harrapatu nauzue... Edo, beroketariketak egiten ari zelako piragua behar duelako, eta piragora joan behar duelako. Bai, seguraz gehiago hori. Ez. Ni negoen Miriam Pérez Cazabonen konpainiaren 3 pieza osatutako dantza eta ondarean pentsatzen. Eta hor negoen, pixket, distantzia salbatuta, ni naiz Miriam Pérez Cazabon, ez da gutxiago, baina... hor negoen, pixka dantzan, etxetik hartu daukat, baina tira. Gero kontatuko dizugu, gaur Leidorren, arratsaleko 8 dagoen emanaldi hori, baina hasteko sestaotik abiatu behar dugu, Oiana, gaurko proposamen zerrenda. Bai, zebertan izango da Jon Plazaola, Tutun Platz bakarrizketarekin, arratsaleko 7:30. Eta bihar larun bata, berako kulturretxean 7:00. Marmara, lana ere Arrigorriagako Lombo aretoan ikusteko aukera izango dugu atxaleko 7:00 gaur, H teatroaren lan berri hau, eta aktore eta dantzariak esango nuke arituko direla bertan, argazkia meintzat alaxe agertzen da, eta gizakia ze astakeria egiteko kapaz den beldurragatik hori da planteatzen duten galderetako bat, Juri. Gauza asko esango nuke. Gauza asko ez da. Beldurra sentitzen duzunean, beldurra ematen du erantzuna pentsatzen. Zerbait egin behar duzu, eta batzuetan hartzen dituzun erabakiak, ez dira egokienak izango ziurrenik. Ez. Baina tira, jarrai ezagun, mira, hau ikustea erabaki ona izan daiteke. Emakume baten borroka eta metamorfosia. Musike barrin eskainiko dute gaur 7:30 eta bertan Eneko Sagardoi eta Bitor Rogado. Arituko dira, gaztelerako bertsioarekin hasi zen lan hau, bere bidea egiten. Nik Eneko hori galdetu nion euskerazko egin bartzuten, eta hasieran ez esan zidan, duela gutxi gainera, baina hau euskeraz agertzen da bintzat. Ez dakit ziur ondo dagoen... baina euskeraz izango dela jartzen du, bai. Agian hasieran ez zuten asmori
Bueno, agian Baina asmoa Bito, hasieratik izan ez dute, dakit, baina beti deiak jaso dituzte gaztelaniaz egiteko. Testu erraza, bai, oso potentea galana. Baina aukera politia ikusteko. Politia, bai. Minan ere, luso, nik uste dut honen, lan honen zai jende asko gaudela. Asko, nik ja fitxatu dut, nire herrira noiz etorriko den, han ikusteko. Bueno, egia esan, ez duzu zertan zure herrian ikusi behar. Dena, joan zaitezke beste herrietara, baino tiranik etxealoan izango dut, eta erosotasunagatik, eta ja fitxatuta daukat, eta data gordita daukat, egia da, jende asko zegoela, geundela lan honen, zai. Bai. Ba gaur luson egingo dute, aurre estreinalia, atxaldeko 8:30. Postdatari gabeko gutunak, udan bere etenaldia bezala egin zuen, baina udazkenean berriz ere emanaldiekin hasiko dira, eta sopelan izango dira gaur Kurtzio kulturgunean gaueko edo atxaldeko 8:00. Klimaterioa lana ere diman egongo da, bertako eskola ganbaran 7:00, menopausia ate joka dagoenean zer pasatzen ote den, eta olako galderei buruz hausnartuko duena. Klimaterioa izena du, edo kilimaterioa izena du? Kilimaterioa, esan dut klima, ez? Bai. Kilimaterioa. Ez hitzokoa asko gustatzen zait, bai, Klimaterioa eta klimaterioaren arteko zera hori. Bai. Eta Antxon Teieria ninirekin urruñan izango da gaur itxasmendigelan 7:00 eta Saran asteburuetan gauza asko ikusten dira, bai, ez dakit udazken aldera, bueno, baretoak gola pixkat betetzen diren edo, baina bueno, hau ez da aretoan izango. Saran atxaldeko 7:00 badoa lana eskainiko dute bertako plazan, urte askotan euskal dantzan ezpeletako herriko talde tradizionalean praktikan aritu diren 10 emakume gaztek osatzen duten talde lan honekin. Eta beste bat, botako dut, Alterrego, Barakaldo antzokian, hau dantza da, 8:00 estreinaldia izango da Euskal Autonomia Erkidegoan, flamenko dantza ikuskizuna da, 2 dantzari dituena, eta bien arteko ispilu joku moduko bat egiten duela dirudi. Decide entrar a un bar, perfumes Buenos Aires volarán, no te imaginas lo que se va. Aipatu dugu Tolosan zer dagoen, gaur 8:00 dantza eta ondorea dantza ikuskizuna. Eta Amore Bieta etxean 8:00 Los Perros, LED silueten lana ikusgai izango da. Eta oso lan interesgarria da, Martxel Rodríguez eta Jonek egiten dutena, eta hola zartzaroaren inguruan, eta bueno, olako hausnarketa politu bat egiten dute. Nire txokotik, Victoria Eugenian eskainiko du Jon Maiak, Iturritik jaialdiaren baitan. Gero aipatuko dugu, Iturritik jaialdia ospatuko dela, dantza tradizionala oinarri duena, edo Iturri jatorri hori nondik datorren, bai euskal dantzan, bai beste hainbat dantza tradizionaletan ere, eta jaialdi hori asteburuan Donostian. Tabu, Zarauzko modelo aretoan izango da 8:00, Globo konpainiaren lan hau, 5 dantzarirena, eta Soiun baile, Bilboko Campos Elíseos antzokian 7:00, bat jaialdiaren baitan, bat jaialdiare, asteburu honetan zehar ospatuko da Bilbon. Eta azken proposamen gisa, Entre Cuerpos eta Shoot the Target, Barrundiako kiroldegian 8:00 eskiniko dira 2 pieza hauek, pieza bakoitza konpainia ezberdin batena da, lehenengoa Eba Guerreroren konpainiaren eta bigarrena berriz Proiektu Larruarena. Biak Euskadiko edo Euskal Herriko konpainiak. Agustia ostiralari begira, baina gaur astea hola pixkate xixo inda bukatu eta ez pasaudete horrelako kontuetarako, biharko ere proposamenak baditugu zuentzat arte eszenikoi dagozkienak. Maeztuko gune soziokulturalean esaterako, Jana? Bai, horregatik iragan hurbilera lana eskainiko da, segurazki lan interesgarria izango da, gaiarengatik edo. Bihar arte soilik aspaldi ez ditugu hauek hola agendan aipatu, hemen 2 protagonista izan genituen, Nerea Elizalde eta Lorea Intxausti, 4 gazte dira protagonistak, beraien, egoerak eta harremanak eta batez ere tratatzen dituztenak, eta Pasaian izango dira Juan Baberasategin Donibanen bertako kulturgunean 7:00. Belarri prest, hemen izan genuen gurekin Amaia Bono sortzailea, eta berak sortu zuen Belarri prest nire lehenengo sortzelana euskaraz lana, eta Gasteizko Andramari Zuriaren plazan eskiniko du arratsaldeko 6:30. Lehen LED silueta aipatu dugu Los Perros lanarekin ostiralean, Amore Bietan, eta bihar larunbata jali eskainiko du talde honek Gasteizenan 7:30. Jali kometa pasaurreko momentuen inguruan
hausnartu edo dantzatu edo ikusiko ditugu mugimenduan, eta nik aitortu behar dut sekulako gogoa dudala lan hau ikusteko. Oiena, bai. Zer ez, bai, egia da, hori egia da. Ez dakit nola formulatu galdera. Zer etzen nuke ikusiko, eskatena ikusi nahi duzu. Bai, arrazoi. Eta asko ikusten dituzu. Danazin da, baina bai, jali egia da oso kritika honak ikusi nituen, asko gustatzen zait konpainia, beraiek zelan ze proposamen dena asko gustatzen zait, bai, beraien konpainiatik, eta ikusi nun, ez daki Bartzelonan edo Laberonalekin egin dutelako, eta orduan kosta zaio pixka tonea hurbiltzea, eta beti neon, noiz datorren Donostera, bihar da euna. Zepolitia da, gaixotzia. Ez Zepolitia sentsazio hori, zerbait ikusteko gogo handiz zaudenean, eta gero ikusi eta antzokitik ateratzen zarenean esan ez, berriro, oraintxe bertan, hasiko balitz, hasieratik, berriro ikusiko nuke. Hori niri etzait askotan gertatzen, agian zerikusia dauka geroz eta atentzio maila baxuagoa dugula, ez? Sarengatik, TikTok, Instagram. Pelikulat ikusi eta Instagramen sartzen garela. Hori da, eta agian antzerki bat ikusten ari zara eta edo bakarrizketa bat eta 2 ordukoa da eta zuia zaude pentsatzen, 2 ordu egon naiz geldirik eserleku honetan, joan nahi dut kanpora, joan nahi dut afaltzera, joan nahi dut etxera, joan nahi dut taberna zulora, eta 2 ordu gehiagizko izaten dira, baina badaude antzerki batzuk edo dantza emanaldi batzuk, bakarrizketak ere izan daitezke, hain onak direnak eta hain gustora edo zerbait mugierazten dizutenak esaten duzuela, oraintxe, igual, 7 sartu naiz, 9 dira, eta oraintxe hasiko balitz berriro, hemen egongo nitzake beste 2 ordu. Hori da, sentsazio zoragarri bat. Baina tira baditugu proposamen gehiago zuei egiteko, gertuago geratuko zaizkizuenak, zuen gustoetatik gertuago egongo direnak, edo danakoa. Txalaparta eskeniko du Kukaik Gernika Lumoko Lizeo Antzokian 7etan, eta Ita Zoroit berriz Kresala dantza taldeak Segurako Baratze pilotalekoan arratsaleko 7etan. Eta iganderako beste proposamen batzuk ere baditugu. Eukaliptus lana, Jonander Urresti hemen izan genuen, bere sortzaileetako bat, lugaritzen izango dira Donostian arratsaleko 7etan. Egun zoragarriak, Pabilloi 6ko gazte konpainiak iaz ikasturte amaieran estrenatu zuen lan hau, eta Aretxabaletako Zaraiaretoan izango dira arratsaleko 7etan. Dantza pixka bat ere badugu iganderako. Erreka ondoan, Bigezur Marizaunka konpainiarena, Lezoko Gezalan izango dira, 7:30 Kondaira sormon prozesuaren oinarri duen lan hau eskaintzen. Oroitzapen hutsak lana ere Burlatan izango da bertako kulturretxean 7etan. Eta kasu honetan antzerkia, musika eta dantza tradizionala uztartuz, Alzheimerraren inguruan egin dute edo sortu dute lan hau. Emakume bat, Alzheimerra duen emakume bat da oinarri edo ardatz lan honetan, eta gaia hoxe izango da. Sintoniak lana berriz, Alegria Dulantziko Txema Blasko auditoriumean izango da, arratsaleko 7:30, eta hemen 14 dantzarik parte hartuko dute, konpainia potentia, 14 dantzari, hortxe jarri merdia. Badaukagu dantza pixka bat gehiago, Plankton, Barakaldoko Sozial Antzokian 4:00 eta 6:00 eskainiko dena. Plankton hitzak berez erratzen ari dena esan nahi omen du, baina denodak egun bezala itsasondoan bizi diren mikroorganismoek, edo mikroorganismo hoiei deitzen zaie, eta horren inguruko, lana segurazki bisuala izango dena, azkenan planktonak berak ez baduelako misterio puntu hori argia hola mugitzen duzunean eta kuriosoa izango da ziur aski. Eta azken proposamen bat, 3 dantza pieza elkartzen dituena, Arrasate Mondragoikoa Amaia Antzokian eskiniko dena 7:30, eta 3 piezak 3 konpainia ezberdinenak dira. Amaia Elizaranena, Oi Oskara Adentro eta Out of Silence. Ematen du, behin baino gehiagotan ikusten dira ere, antzerkian ere, mikroantzerkiak agian ikuskizun batean elkartzen dira 3 eta horrelakoa txikia direlatko eta agian formato luzean errazago saltzen direlako, segurazki, eta badirudi badantzan ere gero eta gehiago gertatzen dela. Nik uste dantzan hori lehen kalean gertatzen zela, kalerako piezak motxak izaten dielako eta hola, eta orduan kaleko pieza horiek gero mugitu nahi
zu aretoetara, agian beste lan batzuekin elkartzen dituzu. Eta, bueno, proposamena ere politia da, ez? Konpainia ezberdinen gauzak ikusteko aukera izatea, eta, hoxe. Eta beste jaialdi batzuk ere baditugu. Bai. Uste dute, zuenean izan dituzuela. Atzo bertan egon ziren, bai. Hori da, Euskal Herriko txotxongiloen topaketa ospatuko da Irunen. Zantzan festa Gasteizen ospatuko da, dantza piezak dira, normalean lehen esan bezala, 2 pieza eskeniko dira elkarrekin. Esan dugu Bilbon bat jaialdia ospatuko dela, eta Donostian berriz Iturritik jaialdia. Joda, aipatu gabe utzi dugu hemen gure txatean egon den, mezuri garrantzitsuena, kasu? Bai. Bai, Gorkak esan du, bueno, dana Bizkaian, ze Gipuzkoa, bueno, venga, badago dere bai Gipuzkoan, bale, ni bezalagoa zara oiana, jiji. Egia da. Niri batzutan pasatzen zait. Ni berriro ikusiko nuke postal kolekzionistak hasieratik. Ai, klaro, gustatu zaizu, egin duzulako. Zer da hori? Zure egoa lastandu duelako, ez da? Zelo txagabea gure Gorka, eta zelo txagabea zu inigo. Baina, Gorka sentitzen dut, ez dizut postal kolekzionista jarriko dizut, atera berri den beste euskal kantu eder bat. Durangoko aztoka badabil hemen xaxatzen. Janus Lesterrek minutuak argitaratu berri du, eta badator beratarraren azkena ere gurera. Errepida biluziatan aurrera goaz nahi gabe, atzeko leiotik kantuz lara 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 lara, zer datorren jakin gabe. Hortzimunda gure aurrean, minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Bazterretan gordetzen dira koloretako etxeak, atzeko leiotik galduz lara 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 lara, behin hartutako bidea. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Hortzimuda gura aurrean, hortzimuda gura aurrean, minutuak ez du Minutuak ez du segundurik galtzen dio Janus Lesterrek, eta guk ere ezin dugu segundurik galdu. Goizeko 11:00 10 minutu gure urrengo gonbidatua prest dugu gurekin. Entzuleok, hementxe bigarren kafean, kafe hutsa harratzeko unea ere iritsi zaigu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
I could speak to you like there was nothing wrong. Wish I could go back. Javi Barandiaran Melero, Donostia, aktore eta sortzailea. 80ko hamarkadan hasi zen antzerkigintzan, eta aurretik medikuntzako ikasketak burutu zituen Nafarroako Unibertsitatean. Antzerkia Donostiako arte eszenikoetan taen ikasi zuen, baina horrez gain, hainbat formakuntza jaso ditu, Bartzelonako La Escala del Teatren esaterako. And I wish I was. Oh, I wish I was. Aipaturiko Donostiako arte eszenikoen tailerrean ikasi ondoren, Ados antzerki taldearekin hasi zen lanean, eta gero Trapuz Zaharrak konpainiarekin. Harrezkero, antzerkigintzan egin dituen lanen zerrenda amaigabea da, baita lan egin duen antzerki konpainiena ere. Teatro sin papeles, Mikel Azulo Kultura Elkartea, Metro Kuadroka, Arte Drama, Ika, Tartean, H-Teatroa, Pez Limbo, askotan gainera, aktore izateaz gain, zuzendari artistiko eta sortzaile ere izan da. I let them know how much I love you, 'cause you are all I've ever had. Javi antzerkian egindako lanen zerrenda luzea aipagenezake bai, baina oso luze joango litzaiguke. Eta hemen, azken aldian parte hartutako batzuk aipatuko ditugu. Metro Kuadrokaren, zeo zertan dabil baina ez dakit zertan, edota Artxibo Biluzia. Duela gutxi estreinatutako Tartean konpainiaren Non dira aurrak. 8 urteko neskatila baten suizidioaren ingurukoa. Eta datorren astean bertan, Ika teatroakekin, Zorretan lana estreinatuko du, Miren Gaztainaga eta Iñake Irastorzarekin batera. Familia bikote baten goraberak erakutsiko dizkiguna. I wish it didn't go so bad. Now the bar is closed. Hala ere, antzerkigintza ez da aktore bezala landu duen arlo bakarra. Telebista eta zineman ere bera ikusteko aukera asko izan baitugu. La Línea Invisiblen, Carmelen izango dugu, Cristobal Valenciagan, La Infiltradan, Maixa Belen. Honez guztiaz gain, behin baino gehiagotan antzerkilanen argiztapena egiteaz ere arduratu da, Panpina lanean adibidez, eta bere alterregoaren bitartez, JB Pedradas, hainbat formato txiki, ertaineko ikuskizun sortu ditu. Gaurkoan honi guztiari buruz hitz egingo dugu berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Javi Barandiaran Melero. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, Javi, lehenengo alderanik egingo dizut, gainontzeko gehienak, oianak, baina, tira, kafeutxa izena dut arte honek, bigarren kafea programa honek, eta galdetu behar dizugu zuri, arte eszenikoen protagonista guzti bezalaxe, ea kafezalea zaren bai ala ez? Bai, bigarrena jartu dut. Ai! Justen oiana. Eta gero, oraindik Jon Telleria lankideak esaten du, estadistikek diotela, bigarren kafeko gonbidatuen artean, gutxi direla, gutxiago. Kafe zaleak gutxiago direla. Nik ala uste dute, Eta zera ere! Bai, zuk ala uste duzu, PPek azken Euskal Autonomi Erkidegoko hauteskundeak ondo aterazi zaizkiola esan zuen bezala, baina barkatu. Hau da, nire lagun eta Euskal Herriko izar handi den izarok pentsatzen zuen bezala, nola berak ez duen kaferik hartzen, berak tabernetara joaten zenean edo kafetegitara joaten zenean, kolakau eskatzen zuen. Eta zer da kontua? Ni ere berarekin joataren ditzenean, nik ere kolakaua eskatzen nuela, zen nik ere zut kaferik hartzen, eta bere kuadrian, badaudela pare bat kaferik hartzen ez dutenak, eta horiek ere kolakaua eskatzen zuten. Orduan, zein zen bere errealitatea. Kolakau asko kontsumitzen zela. Eta orduan behin esan zion nire anaiari zerbitzaria zela lehen, berak uste zuela, ez berak esan zuen argudiatu zuen, Euskal Herrian, tabernetan zerbitzatzen den kafe eta kolakau kopurua, 150 orekatua zela. Oza, 150 kafe eta 150 kolakau, eta nire nahiak esan zion, bagian izango da 185 kafe eta 105 kolakau, baina eske ez da sikiera 105 baino gehiago. Eta 105 baino gutxiago izango da. Bueno, ez dakigu hori oso ondo, baina bai, sekulako arrakala dagoela, baina begira, zure errealitateak zer egiten duen. Nola oianak eta biok ez dugun kaferik hartzen, guri iruditzen zaigu gure gonbidatuek ere, ez dutela hartzen. Baina Jon Telleria kafe hartzen du,
Entzuten ari bada Jon Telleriak bai estadizagula zenbagarrena daraman gaur. Eta bai, estadistikek garbi diote gure gonbidatuen artean, kafe utxeko gonbidatuen artean, alegia arte eszenikoen tartean, ze beste entrebistetan ez dugu galdetzen, kafezaleak gehiago zaretela, Javi. Bueno, egia da, jendartean bintzat, geroz eta kafezale gutxiago dago, erretzaile gutxiago dago bezala, gluten jaten duten egia ez da asistitzen, laktosa ere gutxi, azukrak endu. Claro, jendarte geroz eta sanoago gara. Baina, ikus, arte eszenikoetan eta farandulan bizioso gehiago, bizioso proportzio gehiago, handiagoa. Tira, minutu gutxi ditugu eguerdiko 11:00, laiztera azken ordukoaren bila egingo dugu saltotxoa, baina Oiana, abiatuko du entrevistau? Bai, nik esan dut, eta hori da, aurkitu dudan zuri buruzko informaziazuk, medikuntza ikasi zenuen antzerki gintzarekin hasi aurretik. Bai, nire lehenengo galdera da, nundik ateatzuk uzkei. Zure kurrikuluma, baino nun, orentxe ez dakit zeinetan ikusi nuen hori, justu medikuntzarena. Ez dakit, badakit lanbiden dakadan zeratitxan hor dagoela, eta horrein dela gutxi eskaini zidaten mediku lanpostu bat, forense bezala. Begira. Errefusatu izan dudana, noski. Baina bestela, normalen nik ez dut jartzen, porque hori da, orain dela 30 urteko kontua. Zerbait erabili duzu noizbait, bertan ikasitakotik, akaso pertsonaiaren batean, edo ez dakit? Igual ensaioetan gehiago norbaitek mina hartu duenean, pues igual zer egin izan dut, edo gomendatu botikaren bat edo beste, baina ez. Hombre, dana, beti erabiltzen. Beti daukatzu. Izan dako dana, zure bizipen guztiak hor dazkazu, eta hori da, zure materiala ere. Bai. Nik esan dut, taen ikasi, eta berehala hasi zinela, bai adosekin, gero trapuzarra, gero amaigabea da, zenbat konpainiarekin aritu zaren antzerkian lanean. Gogoratzen hasiera hoiek, adosekin astea, trapuzarrak... Hoi dela gutxi gogoratu nun, ze egon ginen telebistan, Euskal Telebistan horre bibazuek programan, ikaren zeakin holan, eta justu topatu nintzen, nire garaian adosekin lan egiten zuen tipa batekin, eta hori, garai haiek gogoratu genituen, eta gero gainera Iñakeri Garbi Losadak egin zion galdera, eta ginean Garbiri buruz hitz egiten, por cierto, muso handi bat bidaltzen dio, demendik, deitu behar dizut Garbi, egunen baten, pendiente hori, baina egunen baten deituko diot. Eta bai, pues, eske, oin dela urte batzuk. Bai, claro, Garbik klaseak ematen zituen taen, eta ni hor gonitzen 3 urtez, eta gero segituan kontratatu nindun, Manolito Gafotasen euskarazko bertsilloan aritzeko. Ze ondo. Ez dakit jarraitu dezakedan, edo joan behar dugun zuzenean, zuk aginduko duzu, ni jarraituko dut, Uste dut, pres dugula oinatza izpuru, beraz, bai Oiana, oso ondo ari zara, zenila ez dutan egoen, azken ordukoari paso emateaz, eta oinatza izpuru hori izango nuen eta ahaztuta, baina Oianari eskerrak entzuleak azken ordukoa izango du oinatza izpuru egunon. Egunan bai, ni hemen geratuko naiz, zuek entzuten bestela, berdintzait, kontua da, azken ordukoetan, batez ere, beti zori gaiztoko kontuak datozela, eta kasu honetan, Mantxako kanalean beste heriotz batzuk, hain zuzen, 52 pertsona zeramatzan, ontzi bat erreskatatu behar izan dutelako, dakizuenez, Frantzia estatua eta Erresuma batua elkartzen dituen itsas pasabidea da, eta kaleko portua eta eurotunela blokeatu ondotik pertsona askok Erresuma batura ailegatzeko igarobide hori aukeratzen dute. Azken orduotan ontzi bat irauli da, 52 pertsona esan bezala, atera dituzte uretatik eta aur txiki baten gorpua hilotza atera dutela zabaldu da. Hori da, pixka bat gaur goizean atera den irudietako bat, irudi gogorra benetan. Ezin da ahaztu, ez dela lehen aldia, itsas zehar bideo erabiltzen dutena, Erresuma batura iristeko, munduan trafiko handienetako bat duen, itsas pasoetako bada, arriskutsua eta migrantez betetako ontzietan gutxik eramaten dituzte bizia salbatzeko txalekoak. 2018az gerozik etzen horren beste hildako izaten, Mantxako kanalean urtea zizenetik 52 pertsona hildira guztira, tartean adin txikikoak daude.
pasaten irailaren 3an 12 pertsonako ontzi txiki bat noratu zen, eta guztiak hil erdiak adin txikikoak. Urriaren 5ean, 2 urteko ume bat zapalduta hiltzen, ontzia gainezka zegoelako. Eta azken honen berri ematen ari gatzaizue momentu honetan. Bueno, bestalde, Eusko Alderdi Jeltzalea barne prozesua abian du, dakizuenez, eta hainbat nobedade hasiera batean Andoni Ortuzarrek esan bazuen ere, proiektua bera zela garrantzitsuena badirudi kontrakotik hasi direla, izenak aukeratzen, eta izenak aukeratze horretan arragoitza ere sortu dela. Eusko Alderdi Jeltzaleko militante talde batek herrialdetako zuzendaritzen bozketa prozesua atzeratzea eskatu dute azken orduetan, Euskadi Buru Batzarraren hautaketarekin batera egitea eskatu dute, pertsonak erabaki aurretik proiektu politikoaren eztabaida eman dadin. Xetasunak Jon Telleriak. Pilotaren karguak berritzeko barne prozesua abiatu berritan, ezarrita dagoen egutegia moldatzeko eskaria ari da lantzen militante talde bat. Euskadi Buru Batzarrak egutegia moldatu duela diote, proiektu politikoa eztabaidatzeko tarterik gabe herrialdetako zuzendaritzak berrituko dira, eta talde honen ustez, horren ondorioz, arduradun berriak izendatuko dira hauek sustatu beharko luketen proiektu politikoa erabaki aurretik. Herrietako asambleen bidez ari dira eskaria luzatzen, iragarritako egutegia alda dadin. Instantzia eredu bat banatzen ari dira militanten artean, hauek bakoitzak bere herriko uri batzarrera bideratu ditzan. Presazko tokiko batzarrak deitzea eskatzen dute, herrialdetako hauteskunde prozesuak ETT eskatuz. Indautxu, Abando, Algorta, Ondarreta, Bakio, Laukiz, Loiu, Errekalde eta Ibaiondon gutxienez aurkeztekotan dira eskari hau. Eskariarekin batera 2 dokumentu gehitu ditu militante talde honek. Bertan jasotzen da, herritarren aldetik EAJarekiko aldentze prozesu bat ematen ari dela eta alderdiko oinarriek ezin izan dutela barne osnarketa prozesuetan parte hartu zuzenean. Diote gainera, Euskadi Buru Batzarra ez dela gai izan alderdiaren oinarri berriak finkatzeko oinarrizko testu bakar bat ere osatzeko. Alderdiko egungo zuzendaritzak iragarri zuen barne prozesuan lehenbizi proiektua hitz egin nahi zuela, antolakuntza ondoren eta pertsona zehatzetaz azkenean. Militante talde honen arabera, lehentasun horiek uko egintzaile eta ideien inguruko eztabaidari gabe hasi da barne hautaketa prozesua. Iragarritako egutegia jarraituz gero, ondorio paradoxiko bat gerta daitekela diote. Ez baitakite, orain aukeratuko dituzten arduradunak bat etorriko diren, ondoren ebatzeko diren oinarri politikoekin. Euskadi Buru Batzarraren hautaketa prozesuaren amaieran egingo da eta talde honek eskatu du herrialdetako zuzendaritzan hautaketa ere orduan egitea, proiektu politikoa eta antolakuntza eredua eztabaidatu eta adostu ostean. Azken aipamen bat lagunok, gaurkoan jakin dugulako, musika kontu egin lotuta, Lenik Rabitzek Nafarroa Arenan Iruñean joko duela apirilaren 12an. Onaino beraz, kontatzeko genuena. Eskarek asko oinatze Aizpuru, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen bigarren kafean, guk orain aurrera egingo dugu gure gonbidatuari, kafe hutsa eskatuz edo kafe huts hori gozatuz. Kondenatu nauzu bizitzen nahi dudana esan ta egitera erraietaraino sartu zara pixkanaka eta utxigabe Metxetxatean esan dute, upa Javi Igora Pedradas kurrikulumean gezurrak esaten dira. Eta gorka dio jo konziertazo. Ezu bale, nik erabitzen kontzertu bat Iruñean, kontzertu puxka da, Kontzeptu puxka da, baita ere. Kontzeptu ere, bai. Bai, bada, nire lehenik erabitz aitortzu behar dizuet, gustatzen zaidala gehiago pertsonaia musika baino. Agian ez dudalako kontsumitu gehiegi. Bere musika, baino bere irudia, bera famatu gisa ezagutzen dut betidanik. Gertatzen zait berdina, gertatzen zitzaidan, leno, Elton Johnekin. Elton John betidanik ezagutu dut, baino enintzen gai esateko bere abesti bat. Orain bai, eta gero kontziente zara baita, agian bai ezagutzen dituzula abestiak, baina ez duzula lotzen artistarekin. Edo, bai, ez egitzeinekin esan barman. Hori aktore estatu batuar askorekin gertatzen zait. Badakidala nor diren, baina gero esate, baina zenbat pelikula ikusi ditut bereak, igual, oso komertziala diren aktore eta olakoak,
baita esatet, akaso ez? Leni Kravitzen, niri orain, pentsa, mi luzen nago, momentu honetan. Eta esaten didate. Egin Leni Kravitzen 5 abesti ospetsuenen zerrenda. Esan izenburuak. Bueno, banoa mi luzetik esku bat aurrean eta beste bat atzean. Ez dakit bat berare esango nizuke nik izan. Horregatik ba. Ala ere posten gara, Leni Kravitz, Nafarroarenan, ziur. Gorkak dio eta Sabina Beken agurtzeko ere. A ber, Sabina, etzen agurtu musikatik beste 17 alditan. Nik segulako mania diot, beraz, ez dut gehiago esango. Ja, nire oket pixkat gorroto amodio harreman horitakoa. Bueno, baina Javi Barandiaren Melero gurean dugu, eta esan da bezala entrevistarekin jarraituko dugu, hemen gabiltza hasi, gelditu, aurrera, Leni Kravitz, baina bagoaz aurrera jana. Bai, aipatu dugu konpainia askorekin lan egindako zarela, oso lan ezberdinak egin izan dituzula ere. Jakin nahiko nuke, ea baote duzun, pertsonaiak sortzerako garaian, zerbait ohikoa dena zugan, edo nondik abiatzen dituzun adibez gorputzetik, edo, kasuaren arabera, edo, pixkat konta iguzu nola sortzen dituzun. Edo nola izate, agian, esperientziatik, lehen aipatu duzu esperientziatik erartzen ditugula asko, ez? Karregin duzu nire aurpegiak. Ez da egit, holan, egia esan, ez da egit. Ez da egit. Eten dut, ez dakat holan metodo bat, ez naiz oso eskola batekoa, gorotoski, ez da gizzer, ez. Ez dakidan guztia, zeu zer baldin bakit, ikasi lanean, zena gainean, eta mobidak egiten, eta estilos berdinekoak, orduan, pues ezin dut azaldu zein den nire modua pertsonaiak edo taula gainean egoteko, ez dakit. Nik uste testu hartzen detela, gero oso obediente naiz, eta orduan zuzendaritza dagoenean, nik esaten didatena, nik hori egiten dut, edo saiatzen naiz, eta nire bertute bat esango nuke dela ere oso moldagarria, moldatzen naizela erraz. Orduan, daude aktore batzuk igual direla rigidoagoak, oso zaila dela, mugitzea hartzen dutela proposamen bat eta txak hori. Eta, bai, nik uste dut, hori zuzendariak, nirekin lan egin dago zuzendariak esan beharko lukete, baina nire buruan hori horrela ikusten dut nire burua, ez? Eta orduan, alde batetik hori esaten diatena, nik ikusten duana, zuzendariak nahi duna, eta gero, azten naiz hor, pertsonaian gorputzean edo sartzen, edo azalean sartzen, eta gero agertzen dira gauzak. Ez naiz ere oso pertsonaia esaten dena konpontzen duena, edo pertsonai honek dakatik hau, eta hitz egiten du horrela, eta ibiltzen da horrela, eta kafe hartzen du, baina bere txikitan, ez da gizar. Horrelako gauzak gero agertzen dira. De repente, ikusten dut, ari naizela zerbait egiten, bira, hau atera da, hau izango da pertsonaiarena. Nik usten dudala pertsonaia nire gana hurbiltzen, ni beraren gana hurbildu, baina. Begira? Haizu, erantzun oso interesgarria izan da, bai. Eta humorerako bai omen duzu joera edo komediarako, ezakit hori elkarrizketaren batean uste dut esan duzula edo baduzula, hor eroso sentitzearena ez dakit hola den, baina, tendentzia hori pixkat, sartziana pixkat hor. Bai, tendentzia dakat. Gero, oso ondo pasatzen dut ere, aiztuarena egiten, drama eta hori, baina da, gehiago jolasa bezala, baina ni naizena da txisteak egitea eta tontakeriak egin, eta igual izango da, lehen nire historiari buruz aritu garenez, hasieran, ni hasi nintzen egiten teatroa, kolegioan egin un zeuser, eta gero, mirra egiten ari nintzenean Gasteizen, zeuden, erreziete berriei harrera egiteko afariak egiten ziren, eta gero joaten edo bukatu zuten
erresidentei agurra afariak, eta hor txou bat montatzen zen, eta txou hori beste kide batek eta biok egiten genuen. Eta noski, ziren, humoresko mobidak ziren, eta nik esango nuke horra ziritzela eszenan gauzak egiten. Egira. Eta, bueno, nik uste hori bizi hori ja geratu zaidala, eta oso zaila egiten zait, serio egitea zerbait. Bizitzan ere, bai, ni beti, nik uste dut hori direla ere beldurrak eta zure burua babesteko estrategiak. Pues dana ironia sartzea, humoretik begiratzea, mina sartzeko, uste dut. Bai. Psikologak esaten dite. Aizu, zuretzat hemen galdera tutzi dute, eta entzun ningo du. Gu orain antzeslanetan ari garela, bakoitzak bere modura ikasten ditu testuak, eta zuk ze trikimailu erabiltzen dituzu testuak ikasteko orduan? Agian ez ezagutuko Maier Muruamendiaraz aukeran dantza taldeko dantzarietako bat, eta azken pieza bat sortzen ari dira abendurako eta testua sartzen ari dira. Eta pixkat berria da. Bai, eta nik uste dut, agian trikimailua ere ondo etor dakiek, Eta barkatu, galdera zein da, porque geratu naiz nordan. Galdetzen zen, ea trikimailuren bat edo baduzun, testuak entzungo dugu. Gu orain antzeslanetan ari garela, bakoitzak bere modura ikasten ditu testuak, eta zuk ze trikimailu erabiltzen dituzu testuak ikasteko orduan? Ikasteko. Bale, pues, claro, ezin diot gomendio hau eman, nik egiten dudanaz bronka botako diote. Ze hona, niri pasatzea eskitorrelakoak, gomendioak ez dutela balio, ze badakizu, gaizkeri zarela. Hori da, baina nik egiten dudana, nik etxean oso gutxi ikasten dut testuak. Saiatzen naiz, baina ez dut lortzen, ez gauza naiz etxean ikasteko, hasieratik bukara arte testuak itzezitz. Orduan, nik beti joten naiz ensaio gelara, testua gutxi gora bera, badakit gutxi gora bera zer esan behar dudan, eta gero lehenengo ensaioetan hori bai, azkar aurrera egiten dut. Eta egiten eta repikatzen, ensaioetan, bigarren egun, laugarren, bosgarren egunerako edo gutxi gora bera ja badaka testua barneratuta eta ia ikasita. Baina hori, egiten, ikasten dut. Baina hori, hau ez da egin behar. Ondo dago. Gomendio nada, ez eginik egiten dudana ere gomendio bada. Bai, hori da. Aipatu dugu eta pixkat honi lanola konkretu batzu buruz galetuko izut. Non dira aurrak lana duela gutxi estrenatu duzue, tartean konpainiarekin, pentsatzen dut birarekin, orain gero eta gehiago izango duzuela. Espero dugu, eukitzea eta hola... Bai, daukagu orain, Azpeitin, jardunalditan. Begira. Azaroak, esango dut. Bai, noski, bai. Azaroak, itxoin. Kontatu beste zerbait. Bai, jendeak esaten du, egia da, jendeak lehenkoan ezakin norekin hitz egiten, aipatzen zidan. Bai, Sarako Zarrekin hitz egiten. Zenbat kostatzen ari den azkenaldian saltzian kontua, emanaldiak egitearena. Pila bat, da desastre bat. Bai. Takit gertatzen ari den, baina bai. Bueno, beti gertatu izan dana, pero pandemiakin guztiz kakastu intzena. Kontua da, asko sortzen dela herri hontan, eta gutxi erakusten dela. Orduan dago, nire iritzea da. Nik uste diru publiko asko dagoela produkziorako bideratuta eta oso gutxi exhibiziorako. Eta, orduan, jendeak badu, denek ere ez, baina, dago... Badago produkziorako espazioa. Modua eta aukera produzitzeko, ikuskizunak sortzeko, eta gero gehienak geratzen dira 2, 3, 4, 5 boloinda, eta jende gutxik ikusita. Baina nik uste hori datorrela mentalidade batetik. Produktua ateratzea eta ez benetan kultura edo jendearen elikadura espirituala sustatzeko borondatetik. Hori ez dagoena da. Bai. Enfoke okerra, niretzat. Baina Azpeitian esan duzu, ez da? Azpeitin,
abenduak 3. Bira, Euskararen eguna, nazioarteko Euskararen eguna. Bai? Bai. Bueno, horrere... Azaroak 3. Azaroaren 3. Ba ez. Igandea. Azaroaren 3. Euskararen eguna baita ere. Bai, denak dira, ez? Esaten da, 375 eguna direla, ez? Igual inbertitu behar da, aktore eta sortzaileen salmenta gaitasunean ere, ez? Hemen bidea Javi izan, noiz da, eta zera, ja, bete beran, dago, ez dakigu datan hola den, hau da, desastreo. Ni oso saltzaile txarra. Azaroaren 3 izango da, akaso, abenduaren 3 heltzerako beste data bat itxiko dute, eta postuko gara baina bai. Eta lan honi buruz zer esan dezakegu ze? Nik aipatu dut hori 8 urteko neskatila batek bere buruaz beste egiten duela, edo suizidioaren ingurukoa dela gaia. Gai, benetan gaur egunez, pixkat gehiago hitz egiten da, oraindik ere akaso gutxi, osasun mentalari buruz ere, bueno, baina holako gai bat, eta emanaldi gutxi izatearena ere ez da, lan honi buruz zer aipatu dezakezu hola? Bueno, a ver, eman ez dakigu oraindik hau salduko den edo ez. Goiz da. Berez, da montaje bat berezia zedan BBK-aren enkargu, ez da enkargu, baina da urtero egiten dute produkzio propio bat, hori enkarguz norbaiti eskatzen diotena, eta aurten Jokin Oregiri luzatu zioten gonbita egiteko, eta gurdun berak idatzizun testu hau, eta berak tartea taldearen konpainiaren produkzioarekin montatu egin dut, berak zuzenduta, eta orduan gero produktu hori, produktua erabiltzen, inoiz dut erabiltzen, eta orain justo erabiltzen dut. Lan hau edo. Lan hori. Obra hau gero bugitzeko, nik uste egiten ari dela tarteanetik saiakera bat, bolo batzuk ateatzeko, baina ez dakigu, igual de repente kriston arrakasta du, eta urtean egiten ditugu 45, edo agian hor geratzen da, inoiz ez dakizu. Eta importantena, historia detonantea da hori, neskato baten, 8 urteko neskato baten, suizidio saiakera. Eta gero, baina kontatzen dena da, bere inguruan dabiltzaten heldu guztien zurrunbiloa. Eta erakusten dena da, jendarte hontan, helduok dauzkagun arazoak, elkarrekin harreman sanoak edukitzeko, eta batez ere umeekin, aurrekin ere harreman sanoak edukitzeko dauzkasun arazo guztiak. Orduan, zentratzen da hori, heldu guztien, neska honen inguruan dauden heldu guztien, arazo mentalekin. Neri oso gai interesgarria irutzez, beraz, ea gozatzeko aukera dugun. Jarraituko dut beste lan batekin, ze bestela gero Inigo moztu ingo eta aipatu behar dugu. Datorren astean ere, Zorretan lana estrenatuko duzuela, IK teatroanekin, okerrezpanago ostirala eta larun batean izango zarete gaztestenan, eta 23an aurre estrenaldi bat egingo duzue, uste dut? Lasai. Bai, 24an, uste dut egingo dugu lapase bat berria lagunentzako, eta asteazken 23an ere beste pase bat daukagu agian... Guk hori euskaltegitik jaso dugu, eta horregatik baneken 23an. Bai, hori da, baina eta gero, publikoa emanaldia dira 25-26. Eta hemen ere, harremanak, ez da, bikote bat zarete, okerrezpanago zu eta Miren, eta Iñake Mirenen ama, eta uste dut etxera torriko dela bizitzera, edo ze, Kasu honetan, Jokinen testuak adibidez gizarte o jendarteanen radiografia bat edo baldin bada, kasu honetan fokua asko zisten da eta zentratzen da emakume bat eta bere amaren arteko harremanean. Eta baita emakume honen bikotekidean. Baina obraren, almendra obraren historioa importantena da hori. Emakume honek bere amarekin daukan harremana. Zeren, kasu honetan detonantea da, bapatean emakume honek ulertzen duela, bere senarrak, bere bikotekideak, bere amari,
emakumeren amari izan dio dela, beraiekin bizitzera etortzeko. Eta gero ere, berak intuitzen du zer arraro dagoela hor. Baina ez du lortzen, zehazten benetan hori esan dio bere senarrak, benetan hori gertatuko den, eta horrek pizten du bere buruan beste zurrunbilo bat, azten da emakumea astoratuta bere amarekin daukan harreman hori txikitatik garatutakoa aztertzen eta zalantzan jartzen gauza asko. Orduan, ikusten dena da maitasun pila bat, baina baita ere zailtasun pila bat. Harremanek ez da hori daukate askotan. Baina nik uste importante dela, kasu honetan, maitasuna hor dagoela. Eta ez dakit gogora ekartzen dit, azken boladan ikusi ditudan pelikula batzuk, adibidez, La Maternal, edo Las Niñas, La Maternal ikusi nuen bere garaian, eta orain nola telebistan bota zuten Las Niñas, Pilar Palomeronak bilak, justo orain Los Destellos dakala aretotan, eta ni larun baten jogo naiz Tabakalerara ikustera bera dagoelako, eta Aider Rodríguez ere zine hablado zikloan, eta dira pelikulak maitasunari buruzkoak direnak, eta baina kontatzen dituztenak historiak, da jende batena kriston maite dutena bestea, baina oso ez gaiak diren maitasun hori bideratzeko edo gestionatzeko. Bira, nik Javi ez nuen pertsonan ezagutzen, baina aitortu behar dut zinemaretoetan behin baino gehiagotan ikusi zaitu dela. Eta uste dut bazarela zinemara joaten den pertsonetako bat, ez? Orain aipatu dituzu batzuk, larun baterako ere badaukazula, Donostian ikusi izan zaitu noiz bait. Bai, ni asteazkenero... Bai, izan daiteke, bai. Eta azken galderatxo bat egin dezaket, ezta? Ze gainera hemen Indiokerrek esan du, gora pedradas. Eta ni jakin nahi nun, ea aipatu dezakezun, JB Pedradas norden? Ni. Bai, ez da? Pentsatzen dut oso gustora egiten duzun zerbait edo egin izan duzun zerbait. Bai, bere garaian oso aktiboa izan zen JB Pedradas, JB da Javier Barandieran, eta Pedradas, nire Pedradak egiteko baliatzen dudan alterrego bat delako. Hori da, dela urte batzuk oso aktiboa izan zen, baina orain pixkat erretiroan edo jokoz kanpo dago pixkat. Denborarik ez duzu akaso, ez? Hainbeste inspiraziorik igual ere ez, edo burua ez dakat horretan. Eta, baina, bueno, beti dago iskin baten. Begira, eta aprobetxatuko, esan diazu, ez. Bai, eta eskuminak zituenetik esan diote. Bai, hori... Eskuminak zituenetik, Javi. Arkakuxo jarri edo? Ez, Indiokerrek jarri. Bai. Eta behin irakurri dut hau jarri zutela zutaz, eta oso politxa irutzi zait. Bueno, luzeagoa da, baina eszena betetzeko bere aldamenean ezer beharreztuen aktorea da, Javi Barandiaran. Argiztatzen duen argi bakar bat nahikoa da, egiten ari den edozer sinestarazteko. Jose polita. Oso polita. Hala da, bai. Javi Barandiaran Melero eskerrik asko gurekin kafe hutsa hartzeagatik, nahi duzun arte, hartuko dugu bigarren kafeare etorkizunean, eta segi ondo. Eskerrik asko zuei, oso ondo pasadet. Eskerrik asko. Zaindu. Eta goizeko 11:25 minutu diren honetan, guk aurrera egingo dugu, entzuleok, bagoaz lehen aitortu bezala, Norvegiako kostara, Norvegiako mendebaldeko kostara, hegoaldetik iparralderuntz bide gogorra egiten baitabil, Iker Sanzinenea piraguista, eta bertatik bidali digu Viking Basque Kayak proiekten bitakoraren laugarren atala bat geratzen zaigu, bere abenturaren lehen kolpe hau amaitzeko behintzat. Egunon, bigarren kafeko entzule eta itsas bidaiei zaleok.
aurreko aritik tiraka, gaurkoan 7. eguna dugu, astebete daramagu, eta esan bezala, fin edo ertz honen azkeneko kanpamendutik abiatuko gara. Gau oso hotza pasa genuen, goizean hori, kanpamendua jasotzen ari ginela, anekdota politxa izan genuen. Beste behin pare bat emakumezko, edadekoak, gerturetu zaizkigun, galdezka, zertan ginen, eta ala non eta azkeneko momentuan gurekin hitz egiten egon zen horietako bat, enbarkatu baino apur bat lehenago urreratu eta boltsa batekin entorzitzaigun, berak egindako bizkotxo bat ekarri, galdetu zigunea gure hotz handi egiten zuela, garai honetan, ea zoro xamarrak ez zote hunde nolako piragua zerkaldi bat egiteko, eta esaten zigun hau ekainean etorri bazarete, orain ez. Eta bueno, galdetu zigunea burua eta eskuak tapatzeko kapelarik edo ote genuen, eta guk baietz, baina bueno, berak egindako artilez gainera, artilez egindako eskularri dotore eta buruko bat opari modura eman zigun, eta ura ere ekarri zugun. Amona jator eta maitekor honek. Eta bizitzaren gazigozoak bezala, gazitasunak ere izaten dira. Goiz horretan bertan, aurreko gaueko lapikoak garbitzen ari nintzela, gainera aurreko gunean deskubrimendu ona topatu genuen. Supermerkatu batean bertako antxumea edo ardi okela harrapatu genuen, eta, claro, horrelako batean goza ez daudenean eta antxumea jateko aukera baduzu, gustoa baduzu noski, sekulako antxumeka da izan genuen afari modura. Orduan pensatu, zenolako koipetza sortzen duen horrek, eta bueno, horiek garbitzen ari nituela, irristatu eta ezkerre ukalondo eta sorbaldan distensio moduko bat egin eta mine handia harrapatu nuen. Oraindik, ja hau duela 3 egun edo jasozan, eta ez dakit ez zotera ari naizen tendinitis moduko bat garatzen, ze geroz eta okerrera noa, eta izutzen hasia naiz dagoeneko. Baina, bueno, ikusiko dugu. Eta, bueno, esan bezala hori, atera ginen, batzutan, piraguan gainera, errekan ere hau askotan gertatzen da. Errekan piraguan ibiltzen zaretenok, agian jakingo duzu, baina lesioak eta txorkatiak eta horrelak kolpeak eta horrelakoak, errekan baino ertzean izaten dira. Labainkorra dagoelako, relaxatu egiten garelako, eta besteak beste, testuingurua horrelakoa delako, ez? Baina horrelakoak gertatzen zaizkigu denoi. Bueno, hori, abiatu ginen, egun horretan, aurreko egunean, 26 kilometro egin bagerituen, desente dela, guretzako binipen, urrengo egunean, ezin izan genituen, ez dakit, 8 kilometro baino gehiago egin, haizea parez pare, aurrez aurre, genuelako, ez? Eta holakoetan, lehenago komentatu dugun bezala, askotan ez du merezi haizearen kontrapurruka egitea, kilometro gutxi batzuk aurreratzeko. Horrek suposatzen duen esfortzu guztiarekin eta horrelako trabesia potolo baten ikuspuntutik gehiago, ez? Orduan hori, gelditu ginen beste herri txiki batean, ea izena esaterik dudan. Sanderford moduko izena zuen herri baten berriro ere peninsula
moduko horren bukaeran edo, han kanpamendua egin genuen, eta bueno, haize asko zegoen, eta bueno, saiatu ginen berriro ere, piraguak utzi genituen, peninsula horren bazter badel, eta oinez, ezer, 15 minuturen buruan, beste aldean, haizeaz babestuta genuen leku batean, kanpamendua ezarri genuen, su egin genuen, eta atxalde hortan, nola, lehenago bukatu genuen, uinan buelta paseo bat ematera, ze askotan komeni da, piraguan, hainbeste ordu piraguan sartuta, giharrak, postura dena gogortu, eta agian estatiko xamarra izan daiteke, eta komeni da, gustatzen zaigu paseo bat eman, buelta bat eman, hankak luzatu, ingurua beste perspektibatetik ezagutu, ez? Eta Aranon eta lorategia baino, lorategia zirudien hasieran, baino bazegoen sagarrak eustiatzen zuten, eremu bat edo, granja moduko bat, sagar klase ezberdinak zituzten, denak txukun, denak ordenatuak, eta halako hartan, bertan lanean zegoen lagun batek, lurrean, aurreko gunetan erorita antza zeuden batzuk hartzeko aukera eman zigun, oso sagar politxak ziren, eta bat probatu, eta bi boltsa bete zagarrez hartu genitun, eta 4 egun dara mazigu sagarrak jaten, sekulako sagarrak, oso sagar goxoa gainera. Ikerrek esaten zuen, ari ginela en la dieta de la manzana, ez? Baliteke, hemen dagoenari heldu hartzaio eta fuera, ez? Hori da. Urrengo guna, hortik atera, eta ondo gogoratzen badut, nahiko xamurra eta eguzkitsua izan zen, eta iritsi ginen urrengo lekura, 8. kanpamendura, gaur gauden leku berdinera, Estabern. Estabern da, Larbik, hiri ezagunaren bukaeran, dagoen beste lurmutur edo ertze horretan kokatu dagoen herri bat. Badirudi tradizio nautiko handiko herria dela, bere 3 edo 4 itxasportuak ikustea besterik ez dagoelako, ez? Belero, belauntzi eta bestelako barku mordoa dago. Orduan, saiatu ginen ontakoan, bertako marinara edo kapitaneria jun, da behintzat dutxa bat hartzeko aukera genuen, aprobetxatzeko, ez? Atzo iritsi ginen. Atzo iparraize fuertea zegon, pixkate mendebaldeko komponentearekin, gure norabidean lerrokatzen zena, eta popaz laguntzen ziguna, asko aurreratu genuen, baina hori, haizea hotza zen, iparraizea hotza, eta azken 3 egunetan ez bakarrik gaueko minimak, eguneko temperatura maksimoak ere bera egiten ari dira, asko, eta izutu baino, pixkat, tentuz ari gara, egia esan, desatxe izaten ari da, ez? Nahiz ez da, arropa potentea eramagun, arropa tekniko ona eramagun, hotza egiten ari, zertarako gezurrik esak. Eta hori, herri honetara iritsi ginen atzo gauean,
Eta gure harridurarako, portu nautiko horretako, zerbitzuak ero, dena itxita zegoen, galdezka ginen, normalean, kapitania eta olako lekuetan, aukera izaten da, jeton edo frantsesek erabiltzen dituzten, moneta moduko pieza metaliko batzuk dirutrukean erosi eta dutxatzeko eta aukera izaten duzu. Baina, honakoan dena itxita zegoen, akalikanto, erderaz esaten den bezala. Eta ordu esaten genuen, ostras, zein dugu hotzonekin, justo horre portuan bertan, zeuden kafeteri isolatu edo itxitako batzuen eta aterpe bat zegoen, eta horre dendak jarri genituen, eta primeran. Ze azkenean gaueko intza eta gaueko hotza teiatupean denda jarrita nabaritzen da asko, desberdintasun handia dago, ez? Alraso edo zerupean logitearekin, ez? Hor pasa dugu gaua, ederki gainera, eta gaur goizean jakitu ginen haizeak gora egiten zuena, ja Befor eskalan 4 eta 5 ufadak aurre ikusita zeuden, hori ja Piragon hiltzeko desenteko indarra duen haizea da. Eta, goizean saiatu ez, atera egin gera badiatik urrengo etapa egiteko asmoarekin, eta, olatu handiak zeuden, ez genuen argi ikusten, eta ja 8. edo 9. eguna da, nekean abaria da, gorputzean, eta, aurre ikusten genuen tartean egunen bat deskansu egiteko, azkenean gorputzara errekuperatu behar da, oso nekatuak gaude. Eta esan dugu, gaur da eguna deskansu hartzekoa. Buelta egin dugu, uste erabakirik oberena izan dela, eta, justo buelta, eta lo egin dugu lekura baino, destinuak, eraman gaitu destinuak, berriro ere bizitzan, eraman gaitu, ezakit geriatriko edo zaharretxe edo hospital moduko batera, gainera aterpe bat zegoen, bertako langilek esan digute arazorik ez genuela bertan egoteko, eta hor eseri gara, olako merendero moduko baten, aterpe baten, eguzkiak bete-betean ematen ziguen, haizeaz babestuta, eta eguzki hartzen ere egon gara, aprobetxatu dugu, eta Piragoan daramazkigun petateak estankoak izan, beti gehiago du gutxiago, arropak ezetasuna hartzen du egunen poderioz, eta dena tenderete batzuk egin ditugu, eta arropa guztia aireatu eta lehortzen utzi dugu. Siesta ere egiteko parada izan dugu, nahiko siesta zalea gara, egia esan. Eta orain, gatoz berriro herritik, buelta bat eman dugu, erosketa txiki batzuk egin, eta bagoaz berriro gure gotorlekura edo, esan daiteke gaua pasatzera, eta biharko egunari eskuak zabalik, zer nolako eguraldia atorkigun, irudi gaueko 5 edo haizeak jotzeari utzi egingo diola, eta, seguraski gaurko egunarekin olatuak ere, gaur olatuak, ia 2 metrotakoak izango ziren. Gainera, olatu hauek, ikusten ari ditugun olatuak, periodo gutxikoak dira, bata besteren arteko tartea oso urria da, eta asko kolpatzen zaitu, ez? Gu ohitutagoa gaude, Kantauri itsasoan gehiago, olatu agian handiagoak izaten, baino frekuentzia edo maiztasun edo periodo handiagoa dute, baita ere, tarte gehiago, olatu bat eta besteren artean, eta eramangarriagoa egiten da. Ez eta impresionatu Piragoan arranutikeko garaien. Olatu hauek niri gehiago gogorarazten diate Mediterraneoan itsasoa sartzen den oldarraldi horietan sortzen diren olatuei, ez? Beleroari kolpeak, pantokazoak ematen
ematen dizkizuen olatu horietara, ez? Eta, bueno, hori, biharko bare egongo ez denik badakigu, baina pesatzen dugu, haizea asko jetxiko da, eta lasaiago, eta eguna disfrutatzeko moduan, hobeto modala. Orduan, bueno, hemen argia nabaritzen ari dugu ere, egunak murrizte aldera jotzen dutela, argitasun gutxiago dago. Orain atxaldeko zazpira laurden gutxi dira, eta, bueno, han Euskal Herrian zaudeten hori ere, ordu hauetan pixkanaka iluntzen ari dela, hemen mintzat iluntzen hasi berri da, eta bagoaz afaritxoa egin, eta oera, gustora. Bueno, gabon pasa denoi. Ari jo. Hemezortzi minutu eguerdiko 12etarako, Jana Goiuri, ezin duzuetukatu Iker Sansinenea entzun da, kristoren bidia sortzen didala, eta pentsa 2 metro golatu bat esteratzen damba. Venga, tigreari kasu egin. Zuri bidia bat dizu jagarraren kontu honek. Ez, baina bain txitxo muturra honuke guztu. Oienan Maritorenaken bezu agurtu egingo zaitugu, eta bagoaz Goiurita biok aurrera, laiztara kaitzara solarekin bidetxoa begitera, datorren ostegunean ikusiko dugu, Elker? Ostegunean ez, ostiralean, baina bai, lasai. Aindozko. Berdin, aio. Eta gu bagoaz aurrera, esan da bezala, akaitze sarasolarekin egon behar dugu eta hurrengo minutu hauetan. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Kantuak berak iradoki dezake, gaur aspaldiko partez ere bueltan dugula akaitzara solagurera eta arituko garela, natura, basogintza edo bestelako giroetan, eta gustora gainera, plazarretik heltzen diogu beti, haren bisitari eta haren presentziari akaitzara sola egunon, ongitorri. Egunon, aspaldiko. Bai, gaur aipatu digunean mikrotik kanpo arrizko esi edo arresiekin ariko ginelara gizakiek sortuta, niri lehen zalantza buruatu zaidana ara, baina horrelako helburu belikoekin, politiko, administratibo, muga ezartzeko helburuekin egindako horiek aintzat hartuko ditugu, eta ez dut hortik joan nahi, ze gizakiak hori baino lehenago ere eta aspalditik arrizko esiak egin ditu beste helburu batzuekin. Eta nolabait horrek zer eragin izan duen, eta zer egin duen gure paisajistikan eta gure inguruan uste dut dela, gaur nolabait akaitze gurera dakartzun gai ez da. Bai, hori da, azkenen, pixkat, esan dezunen, banaketa administratibo politikok itez dituzen arresita zitzen da, ez da egia. Nik aipatuko dituten arresike askotan banaketa administratibo politiko egiteko erabiltzen die, baino zentzu txikiago. Etxe mailakoak, herri mailakoak, edo auzoen mailakoak. Ez da Txinako arresia bezala herrialde oso bat, edo nazio oso bat lotzeko, o banatzeko, edo mozteko erabiltzen instrumentu bat, ezta? Gaur arresi hitza, eta horregatik ez zai gustatzen arresi hitza askotan erabiltza da arri esie bitz bezala aipatzea hobeto izaten da, dalako gizakiak azkeneko mendetan sortu ditun egitura batzuk arri hutsez sortuak bere muga jartzeko edo bere modura ingurunea eraldatzeko behar ditun biziraupen burruka hortan behar ditun baliabideak hobeto lortzeko. Arresi hautaz
Itzeiten danen, pues, izaten dira arresik normalen soroetan jartzen zienak, belaz bueltatan jartzen zienak, mugak zian, baina ez zien herri mailako mugak zian, etxe ezberdinetako saiak banatzeko, edo Euskal Herrian oso ohikoa izan zen artoaren iraultza eta gero, artoa landatzeko ereiteko beto esan da, saiak hobetzeko. Azkenen Euskal Herria bezalako, Euskal Herriko leku askotan, aldapa handik dauzkeu, nekazaritza errex bat edo produktibo bat itxeko zenbait kasutan, eta orduan 1700 inguru hortan artoaren laborea zabalkunde handi baten sartu zanen eta elikagaiak lortzeko errestasuna behartzanen, aldapa asko aterrazatu ziren. Askotan aterrazatu esate duen. Aterrazatu haze kontzeptua, Aterrazatu esate duen askotan, Finlandia esan barrun. Filipinatako eta Indiako eta Txinako arrozalak etortze ezkigu. Azkenen aldapa galantak, kriston aldapak, dena txukun eskaira izango bali bezala, puntu artistikotik behiratuta. Hombre, oso modan daude Instagramen. Jarri dira, oso modan dago orain Tailandiara eta Indonesiara eta joatea, eta anoikoak dira, eta nik udara hontan behintzat Instagramen mordoxka ikusi ditut. Bai, nik batzuk ikusi ditut, eta esatean nio joan, ez pixkat artistikotik dauka, baina alde batetik nahi behintzat bertigoa bezala ematen dit. Ze aldapatan, ze terrazak indagoen, gaina urez betetzen dituzte, arrazaiteko, orduan, pues, ez da komparablea igual, baina teknika antzeko erabiliz, hemen, Euskal Herri mailan aldapa hundik aterrazatu die, gehien bat artoaren azkuntzarako. Eta norbait galdetzen nahiko da, basozainan kanta jarri die, natura eta zitzetia etorria, eta gaur zer dator... Gaur terrazak zeatik. Baina, da pixka lotura, askotan aipatu detena hemen, kultura tradizional horrek sortu duen paisaia eta paisaia horiek sortu duen natura edo dauken bizi dun taldea inguru hortan ezin dielako sailkatu. Netzako oso garrantzitsua da, eta behin baino gehietan esan dut, aspertutongo zeatea hauen zuten, gaur egun ezin deula ulertu gure inguruko natura kakotxarten sartuta, gizakiak izan duen eraginik gabe. Gizakiak eragina handia izan du, honeako eta txarreako, baina, eukidun eragin horrek natura zenbait lekutan ez dugu esango aberastu indala, baina bai egokitu indala, eta arresiak die kasu ezin hobe bat. Euskal kulturan arresiak erabilide, lehen aipatu duten bezala, terrazak iteaz gain, milaka eraikuntza iteko, arresita zitzeiten denen, da lehen aztu zaita aipatzea, arresita zitzeiten denen da, harri utxez egindako arresiak. Ja, betetzen balin bat jau zirrikituk, gaur egun askotan itinden bezala masakin, edo beste elementuren batekin, ja, biodibertsitatean zat dauken onura bizitokia zirrikitu hoi, galdu iten du. Hemen hitz klabea gaurko giltzarria izango zen zirrikitua. Arresiak zirrikitu asko sortzen dituzte, eta zirrikitu hauek ematen die inguruko biodibertsitateai bizitokia, edo ugaltzeko lekua, edo eizatzeko lekua. Azkenen, arresi hauetan, animali txikitatik hasita, intsektuak bizitzeko aukera handia da. Intsektu oso ezagunetako bat izango zen ipurtargik arresitan ezin hobeto bizitia. Gaur egun gaina behaien populazioa erabat mehatxatuta dago, azkenen paisaia kultural horren aldaketaren ondorioz, ematen dien maneiu sistema intensibok esango dugu, nahiz eta kakotxa handi jarri bertzizkion horri, eta azkenen arresiko zirrikituak entzen bali maiteu, kaltzen die bertan dauden espeziek, eta behakin lotuta daon mundu guztioi, ipurtargia da animali emblematiko bat, askotan esate duen bezala, ez da? Pirineotan, hartza ondo eoteko, behar du azkenen kate trofiko guztia ondo. Ipurtargia bezalako animalikikin askotan hori pasatzen da, ez da? Ipurtargia balin badauko, esan nahi du ingurun daon kate trofiko guztia nolabaiteko osasunean daola. Orduan, gaur egun
biodiversitatean galera hau erabat lotu genezake, o nik lotzen dut behintzat baten bat horretorko zaik gero esate, hau gola ez da. Baina, bueno, biodiversitatean galera nik erabat lotzen dut garaibateko jakintza tradizionalen galeragin. Eta arresikin lotuta, arresi hauek gaur egun leku askotan eroitzen nahi dira harrik inertzia, ez da? Newtonen legea. Aldapan bera, harrik ero egiten die, eta ez balin badia mantentzen, ez balin bada ematen zaintza bat aktiboa, garai baten ematezan bezala, eta garai baten zion jakintzakin, azkenen pareta hauek desegiten hasten die, eta desegiten dienen bi bide daude, azkenen garrantzia hondirik ez dauken leku baten paretak eroitzen balin badie, be hortan gelditzen die, eta nola batxe, bere garrantzi ekologikoa galtzen du, baina bestera batekoa lortzen du, garrik bertan gelditzen die, eta azkenen harri pila horrek, pareta horren funtzio antzekoa edo gertukoa indezake, baina beste askotan paretak leku importantean daudene, karretera bazterren, bide bazterretan, norbaitek kapritxoz dauken leku baten, pareta horiek askotan berriz altxatzen die masakin. Leheno esan dutena, gaurko giltzarria da zirrikitua. Zirrikiturik gabe, inguruan daun aniztasuna, bai intsektuna, bai ugaztun txikina, azkenen ugaztun txiki askok jasotzen dute, babesten dia bertan, eta gero landareri konkretu bat dao, normalen rupikola deitzaienak, bertan bizina, harrin gainen bizidie, eta behar dituzte klima gogorroiek, nola behar jasateko ur gutxikin, lur gutxikin, askotan udaran insolazioa handia eta negun hotza handia, eukitzen dutenak, justu habitatu egita lotuta duenak. Baina kuriosoa da, landare horietan asko eta asko senda belarra diela, adibidez, pareta belarra deitze zaien bat, edo bestea txantxapota edo erderaz ombligo de Venus, jenderaz gehiok ezautuko du. Landareria handi bat da hor, geokizakia gaina aprobetxatzen jakinduna. Zuten sabela, burrukaren ondorioz piztu ziren bestea. Orain eskatzen duguna, da zuen laguntza, bide berri nibiltzeko zuen argia. Ekaitzaren amaieran, ekaitzaren zargurin, ekaitzeko iluntasunen Ipurtarriak kantuak ere baditu eta baliatu duela joderaren kantu hau giroa nola baite osatzeko, bai. Azkenen aipatutako intsektu guzti hauek eta animali txiki horiek bere funtzioa dute eta askotan kontuatzez gehan arren nekazaritzan erabateko funtzioa du. Askotan gaur egun nekazaritza munduan asko hitz egiten da fauna auxiliarrataz, da baratzeko bizi zikloak ondo betetzeko eta batez ere izurrit eta gaitzen aurkako borroka hortan kimikok edo kanpotik etorritako, kanpo esan nahi dut, baratzeko sistema hortatik kanpotik etorritako elementuak ez erabiltzeko oso animali egokiak, adibidez, sugandilak, suge txikik, edo ez hain txikik, bitxikire bezala sugek askotan negua pasatzeko, odolotzeko dienez, olako arresik erabiltzen dituzte. Ziraunak, karakolak eta bare jateko osonak dienak, eta gero beste hainbeste txori ezautzen diteunak gure inguruan daudenak, eta gaur egun askotan etxe ingurutan bizi dienak, betidanik harri inguru hauetan bizi izan dira, adibidez, hemen gehiena ikusten hiritan da gehiena ikusten den txoria, torro txoria. Torro txoria da, torretako txoria, harria gustatzeelako, zirrikitua gustatzeelako, eta olako paretetan de kabikiteko joera handia du. Orduan, pixkat, tasirako adibide horta bueltatuta, Filipenetako arrozalak Instagramen asko ateatzen die, oso politia die, miresgarrik dia de baita, UNESCOk gizateriaren onura
ondare bezala izan dituta dauzke, eta azkenen igual hemengok ez diain ikusgarrik, baina hemengok bere balioa dute, eta beste behin garrantzitsu eritzi zait olako paisaia kulturaletako balioa ematea, balioan jartzea, eta jakintza tradizionaloi galdu ez dadin saiakera ezberdinak itea. Ez daukan nik garbi, nintzen pentsatzen gure inguruan Uzturren mendirako bidetako batean, horre Misirikordiaren eraikin zarra gontzen hartan jubilatu talde batek alako berrikuntza da txukuntzelanak egin zituela, eta esango nuke hor jarritako baratza horietarako arrizko, nola deitu duzu, Arriesi moduko batzuk ez, sortu behar izan zitu. Ez dakit lehenagotik ere bazuden bertan, edo eurek garatutakoak diren, baina horre... Justu kasu horiek ez ditu ni pasa izan nahi zortiken, gehien ez fijatu esan. Baina, bai, arresiak leku askotan intzituzten, Euskal Herriko ia bide guztik aldapa. Tolosaldean behintzadaon aldapa guztia dominatzeko nolabait esateko arresiak leku guztietan erabilizien, hasi que... Bai. Diurrenik, lehenagotik edo... Lehen hor, pixka berago egongo die. Bukatzeko pixkat, eta dena ondorio bezala, ez da esan detena, ezinbestekoa dela ulertzea natura sistema kultural horren barrunen, elkarrelikatuz oso balio erantsia handiko ekosistemak lortzen dielako, ekosistema baino agroekosistemak nekazaritzakin lotuta daudelako, eta ezinbestekoa dela kanpokoa ikustea, kanpoa ezautu behar da, gero gurea ze politia dan eta ze balio dauken hobeto ezautzeko. Tira, ipurtargiaren kantuarekin abiatu dugu, eta ipurtargiaren kantua ez, baina zergatik negar egin kantuaren la jodederaren bertsio ederronekin agurtuko dugu akaitz Sarasola, eta tira, uste dut urrena azaro hasire inguruan edo izango dugularen bisita, beraz zaindu asko eta laizter arteak aitz. Berdin. Onki txuri poli bat, uraren gainean. Goizeko ordu bietan, esnatutzen gera. Goizeko ordu bietan, esnatutzen gera. Arrantzalia Eta entzuleo guere agurtzeko beharrean eta premian gara, eguerdiko 12etarako segunduak geratzen dira dagoeneko, eta agurtu behar zaituztegu, asteburu ona pasa dezazuen desira eta eskaerarekin, eta astelenean ondo badirituzue, goizeko 10:05 hemen txizango gara, bigarren hartzeko prest bueltan, eta nor daki, aje, neke, poz, tristura, edo zerkin. Denetari gerta daiteke, sorpresa. Goiuri Zeizarandia, ondo pasa? Ondoloin. Atxeden hartu, ez ondoloin ez, orain txoixo muturra jaten bardu. Vale. Honegin orduan. Honegin, eragi goxia eta txoixo muturra. Entzuleok, zaindu asko, astelen arte, aio. Keep calm and bigarren kafea.